ikus ditzagun adibide batzuk. Nik gaztelaniazko esaldia botako dut, eta zuek 15 segundo izango dituzue gaztelaniazko esaldi zuzena aurkitzeko, euskaratzeko eta ozenki esateko. Horra hor lehenengoa. Tomó una bolsa conteniendo manzanas. Sagarrak zeuzkan poltsa bat hartu zuen. Se despertó, se levantó y se lavó, desayunando a las 9. Esnatu, jaiki, garbitu eta 9etan gozaldu egin zuen. Se necesita asistenta sabiendo cocinar. Sukaldatzen dakien eskamea behar da. Fui a casa comiendo un bocadillo. Ogitarteko bat janez, joan nintzen etxera. Se retiró del fútbol dedicándose a la dirección técnica. Futbola utzi zuen, eta horren ondoren, zuzendaritza teknikoa zarduratu zen. Son muchas llamadas pidiendo la repetición del programa. Asko dira programaren errepikapena eskatzen duten deiak.